pisu emateko gogoa sartzen zaizu, balkoira atera eta zigarro bat pizten duzu, distantzia estetiko bat eta bertan geratu, disaboren ezarian jartzen duzu, zerua garbi dago eta izarrateko zabor espazialaren atzean, artizarrak oraindik hor dirauela ikustean, lasaitzen zara. Ui, musika bukatu da. Ui, Orduan, sorpresa. demagun, itzeten hasi behar deula, ez? Bai, uste baietz. Ze musaner. Ondo, nahiko ondo. Bai, egia esan da. Eroso ondo, erdobarko sotuan, etxian bezala, oso Bai. eroso. Bai, bakarri. Bai, justoa. Ez zein pasatzen martxoa 8 bueltan askotan inisteia olako eskari peregrino batzutan, ez? Ez dizura, etorri nahez uraz hitzeitea. Hitzein, feminismoa eta hoi, ez? O lo que sea. Gaurkoan alare, esan behar dugu, Ez da bate hola izan. Ez da hola izan. Oso zehatza izan da. Nei, inoiz gutxi maizkate, alako argibideak Oso zehatzak. Itzaldi bat baino lehenua. Nik, como WhatsAppa irakurtzen, imaginatzen nian azafata bat, esaten, como, punto número 1, a la izquierda. Bi, eta orduan esan dino, alako jarraibide harrekin, 6. Bai, de hecho, irakurrengo ezkin hau. Vale. Hau, gure WhatsAppean jasotakoa. Instrukzioa WhatsAppean, ez dugu esango zein ebi aldizkigun. Bat, ez dugu zuen aurkezpenik egingo. Zuek bata besteari begira jarriko zaituztegu, eta sarrerako musika amaitzen denean berbetan hasiko zarete. Txek, hau indebia. Beira gaude? Lehenengoa, inda. Oso ondo. Bigarrena, eta ez horregatik ez garrantzitsuagoa. Bat ere. Hau oso importantea, esate zigun. Nahi duzuena esateko lizentzia daukazue. Libre zarete, nahi duzuenerako. Eskertzen da. Eskerrak, Ez da beti hola izaten. Baina hau importantea gareago. Eta gauza bat izan baruzue kontuan. 2 puntu. Ez duzue jendearentzat berba egin behar. Ez. Zuen arteko berbaldea izan bardu. Jenderik ez balego moduan. Osea, ointxe bertan bakarri gaude. Hola! Ez zaudete. Ez zaudete? Fantasma. Eta gehitzen dio, hau da, taberna batean bazen dute bezala. Librean, informala. Eta taberna baten egoteko... Igual... Zerbait... Zehoze faltan, ez? Falta... Igual publiko hori gabeko publikoak... Oain bai. Bale, eskerrik asko. Orduan, ja, librean, informala, nahi dugun esateko lizentziakin... Ja, ez da, oso ondo... Beste bat. 3. puntua. Kritikarako ateak zabalik dituzue. Edonor eta edozein kritikatzeko. Toma, hori gustatzen zen. Hori asko gustatzen. Bai, hori ni izan puntu hortan esan, ni jongo naiz. Manua. Bai. Ni ergoi barko sotoa. Barru. Orduan, lehenengo argibide horiek argi eukita, eta hemen ez zaudeten guzti horiek ere argi eukita jolasaren arauak zein dian, ja pixkat edukitan sartzezan, ez, argibide sorta hau. Eta orduan, laugarrenean esatezun. Zuen bizi esperientzia kontatu aldizkiozu elkarri. Zelan enduzareten zaudeten tokira, eta zelan eusten diozuen zaudeten tokiari. Ze toki? Ja. Ik badakan ire esperientzia kontatzeko gogoik, nola bitxa izen elgoi barrea. Ja, a ber, ze kontatua bat zaukenat, como... A ber, esan digute, libre eta kritikoki aldeula hasi, orduan. Bai, a ber, nahi pasatzaian, honekin eta baina pixka sartuta benetan, nola heldu gehan, eta galdetzen zaigunean adibidez, feminismoa zitzeiteko eta gai politiko ez zitzeiteko, eta transmaribolio gauzetaz eta zitzeiteko. Eta horren barruan, beti danean puntu bat, rollo, gure bizitza kontatzea,
sortzaizkian duda batzuk. Hartu ditudanak pixkat identifikatzeko alegina. Bat, iruditzaian jartzea ditunala, eta komentau, bertze iruditzaian diri baino. Bai. Rollo, oso leku zaurgarri baten jartzera behartzen gaitula, azkenian behartzen gaitula hitz egiteko gai politiko batzuz, gai sozial batzuz, gure pribatutasuna esponditzera, eta aldi berian uste hau ire tresna pribatu propiori gabe, no? Osa, ire trintxera, ezkutatu nahi denan trintxerari gabe, rollo. Ni ez naiz norbait serioa gauza batez dakiena eta beraz hitz egingo duena, baizik eta ni naun gauza batzuk bizi izan dituna eta ondorioz hitz egingo duena, alegia pixkat. Osa, ez ditun bereizgarriak esposizio publiko eta posizio publiko politikoa izan daitekena eta bizipen pertsonala, no? Eta horrek, bat jartzea oso leku zaurgarrian eta batzutan igual ez daukan gogoik. Neretzat, pasatzaian. Eta beste gauza bat gertatzen zaidan, eta hauia den edukiai berai buruz gehiago preokupatzen dauna edo gehiago pentsatzea eramaten dauna, den pixkat sakonian dazkala neretzat, eta borondatez izan gabe, eta munduko asmo honenakin izan da ere, beti gertatzen darako ez darako men gertatzen da gauza bat. Sakonian dazkala pixkat borroken individualizazioan diskurso faltsu bat neretzat, eta pixkat inkluso deslegitimatzailea. Alegia, guk ez dinagu militatzen mugimendu transmarigoiluan edo mugimendu transfeministan gaizki pasau deulako traumauta gaudelako. Osa, guk militatzen dugu asinisten deulako eta ala inai deulako. Alegia deno, azka gure bizipen pertsonalak eta gure mierdak eta gure gauzaena, baino borroka politikotan lerratzeko berdana da ideologia eta praktika politikoa ez askoz gehi. Orduan, ematen bazeukon deslegitimaziotik nire ustez zentzu hortan ze, ematen din ez badeu gaizki pasa, edo hain gaizki pasa ez badeu bintzat, ez dala zilegia dioz guk derrepente heterosexualitatea kritikatzea, heterosexualitateak zeharkatu ez baditu, eta gaizki pasara ez badigu, edo trauma batzuk sortu ez badizkigu. Emate du, bortxatu bertzaituztela, bortxaketen kontra egoteko, gero kasua dela, gehien bortxatu dituztela ere, baina, hau igual ez esan behar. Behintzat, nire teoria hontan den, sufrimendu mailak, edo sufritu izanak ez dula legitimatzen borroka baten zilegitasuna, edo ez behintzat hauena besteena baino gehiago, alegia ez diala kontu individualak edo kolektiboak diala, eta hau nik usteñat transmititu eitekela beste hainbat lerrotara edo beste hainbat alderdi ideologikotara ez, eta ez langile izaeraz eta hitz egiten danean ere, hau den, pixa perez ematezian dola jartziak, baina el rollito de, como ez dezut demora guztian egon behar lan batean esplotatuta langile izaera izateko eta langile klaseko izateko ez, gauza bera pixka bat, orduan, bere izi behar diala nire ustez ondorioak eta norma, edo neurri baten, haibaldin babea heterosexualitateaz, homofobia eta heterosexualitatea eta foku aldatu behar dela, ze bestela demora guztian gure gantzion foku eta gugatxauden hor erdian, eta etzekinat, arazoa ez den emakumeak desautorizauta daudela, arazoen emakumeak eta gizonak existitzeala eta horrek dakar desautorizazio hori. Arazoa ez da homofobia gure arazoa, ez da homofobia gure arazoa heterosexualitatea. Homofobia horren ondorio bat, baina arazo nagusia ez da euskarafobia, arazoa da kolonializazioa, espainola eta frantsesa. Orduan, uste horrek dakarrela bestela fokoa demora guztian gure gainien jartzea eta ematen du guri zapalkuntza bat eragin diezagukeen horren errudunak kasi gu gehala, eta aldi berean dakar zapalkuntza hori eragiten duten sujetuek ez hartzea agentziarik eta ez beraien lekua adiraztea, alegia gizonek, heteroek eta espainolek jarraitu ezakete lasai, libre, isilik, ez zer pasatzen, gu gure bizitza kontatu behar deu eta behaiek ez, gu kontatu behar deu zapalkuntza horrek edo dena delako arau horrek zerrekarri digun eta nun utzi gaitun, baina behaiek ez dute kontatu behar zertan benefiziatu ditun, zertan egin dien mesede, zertarako aprobetxatu duten arau hori. Orduan, etzekinat, nahiko ninak baita ere, rollo, derrepente, gizonak, sartzi baien bizitza prioetan, da kontatzia eta itea zerrenda bat, punto, numero 1, numero 2, patriarkatuak zertan mesede indien, zertako aprobetxatu duten patriarkatu, eta ze pozik bizidian patriarkatu existitzen delako. Eta zerrendatzia, noiz ze mesede indien. konturatu zian, noiz hartu zuten kontzientzia, Total. ez? Bai, hau da sentsazio bat gaina itzen dinau hasiratik ez, askotan
Gu oso prest gaude eta ez den gaurkoagatik, baina maskotak izateko eta momentu baten gure bizipenek lagundu badezakete identifikaziorako. Zen ikusten jat, bizipenetatik hitzaiteak bazekanela alako puntu potente bat identifikazioana, ez? Neri pasabali mazain, ostra, igual ere bai, ez? Baina negia den batzutan kasi behartuta gaudela hortik hitzaitea bezala, ez? Nahi asko pasatzen zaian irakasleekin formakuntzak eta emate ditutenean lanetik, askotan lehen behintzat bat zeon diskurso bat LGTB irakasleek armariotik atera bertzutela klaseetan, ez? Referente izateko. Eta nik uste jat baietz, baina klaustroan eguneko altuena heterosexuala barin bada, akaso hitz egin dezatela heterosexualidadeak emate dizkien, bai privilegio, baina baita ez idealizazio batetik. Esan nahi dut, askotan esatu dut, nik ez dut hitz egiten klasean heterosexuala nahi zela, ez, irakasle batek esatizu. Ja, baina kontatu diozu, oporretan egontzera, laste santuko oporretan, zure gizonakin, umeekin, eta esan gabe doa, ez? Eta hori normalizatuta, bueno, desnormalizatu ere bai hainon hartu dauden praktikak, ez? Orduan, guk guretik hitzaiteko problemik ez, galderak egongo baria, norbait egongo balitz hemen, galderak iteko arazorik ez genuke eukiko, baina bai hausnarketa hori netzako importantia den, esateko gu ez gaude hemen gure bizipenengatik bakarrik, ez? Bai, eta, de hecho, horregatik esan dinat rollo zalantza, oza, ez dinat planteatzen como aurka gaude gure bizipena kontatzeaz, eta hori zeukan niretzat alde beste aldia, en plan, pues, identifikaziorako balio duela, jendai balio diola, askotan bizipen pertsonaletatik erresago empatizatzen dela, eta bar. Claro, nahi hori, por ejemplo, Moio liburuakin asko ikasi detontaz, ez? Nola jende asko Euskal Herriko herri desberdinetan, egon naizen taldeetan dola, igual transerrealitateetara iritsean kasu konkretu batetik, ez? Da hortik empatizatu duen, da hortik junden garatzen, orduan, bueno, balio etzion atkentzen, baina ez gauden behartuta, bintzat, ez? Guri azeten. Hau esan da, galderatik goinat, irebizipen pertsonalen inguruan, konkretua. Ikusteko, bi aiztoiek edo nola artikulatze izkinan gure bizipenak, ez? Eta txekinat bertxozaleik daun, baina aurten... Ez da oinor, barkau. Balego, Elgoi Barrene bertxozalerik, Gipuzkoako txapelketan, Zarautzeko semi final laurdenetan, erditan, oroke fueretan. Erditan. Ire bertsoak asko moitu ditunan, frontoi hartan, ontzan, bueno, pasekaten bukaera potente bat, eta de txakorratzen hau nik neuk ere hiri mezu bat idatzen inala egun hortan, ez? Zuzenean ikusita, inpaktu handiko bertso batzuk ziala, ez? Orduan, hor, bazeon pertsonaletik, ez? Baina bazeon politikotik. Por ejemplo, nola erabili estrategikoki gure esperientzia pertsonalak eta zertako? Bai. Bentsatu nola egin, zeatik? Bai, niretzat bai, eta ni de hecho bertsoiekin... Igual bertsoa pixka kontestualizau? Bai, o kantau, berriz? Ez dut uste hori da nik gubiok hemen bakarri gaudela iteko kontu bat taberna hontan. Ez, zian bertso batzuk, bueno, zan basikamente unan kiroldegi baten, bertsoiek, Zarautzen, eta kasualidad, pues ni Zarauztarra naun, eta polikiroldegi hortako balomanoko kantxan, unan bertso saioan, Iban Atxakinean hori, eta balomanoko kantxa horta jute ginen gu, DBH lautik batxi bira, esango du, porque gure instituto zion peuta, gimnasia egitea, eta niretzat gimnasia unan egon ziteken gauza txarrena munduaren historian momentu hortan. Orduan, fatal pasatzen ginen, eta de hecho bizipen oso konkretu eta oso realan etxeuzkenan leku horrekin, aktibatzen zitzaizkidanak pentsatzeaken bakarrik hor kantatu behar nula, eta hor de repente, incluso transizio politiko pertsonal haundi baten ondoren iristen dintzala horrea, eta ezin ebitauta, de repente, handerreken bertzula hor, ezakizen bat zian, ez numero bat, esan nahi, 2000 pertsonan aurrean kantatzen, igual etxean 2000, igual gehiatzen gutxio. Baina, ikusita aldi berian, aner horre ontzan azkenengo aldian, egon zala, inork ikusi etzezan saiatzen. Orduan, hori dena sortzen zianan, eta orduan, inkluso honan, inevitablian eretzat, hori ateatzia eta hori aipatzia, eta inkluso honan terapia personal bat, hori horritia, baina, aldi berian, ulertzen nian, etzala personala bakarrik. Eta nahi nian
ez izatea eta nahi nian ez ulertzia hortik eta bertxorrek gauza txar asko ekarri zizkian, baina gehien kabratu nautenak bide hortatik juntitu ustenat. Eraman dian despolitizaziora, de repente bihurtu den como el bertso contra el bullying, no sé qué, eta Itzulita dela itzan castellano. Bai. Eta gauza horiek kabratu netxin gehiena konturatu naun gerora, en plan, como crítica concretua, crítica politikoak, en plan, infinito gauza, como ez dakizkidanak esaten eta ez dakizkidanak gogoratzen ze mila izan dira. Baina, gehien joditu diatenak izan dira, incluso, asmo onak inindianean, baina super pertsonalak eta despolitizatzaileak izan dianean kritika horiek eta kontziente naun, como kontaketa pertsonal bat zala, eta etzeola, como aldarri oso konkretu eta zuzen bat, naiz eta bazeon, pues, binarismoa sartzen zala, eta tal, eta hori dena horre egitea ere politikoa zala, baina bai horrek kabratu naula orduan, niretzat en general tema honena, bizipen personalak eta aldarri politikoak nahasten dian bidegurutze horren gaiak, peligrosua hori zeukan dala, ematen dula bat iten baden bestia ezin den alain, edo ez izela egiten, edo itzaldu iteula, edo batez ere, erabiltzia sistemaren bozera maile guztiek eta kasu honetan medioek eta zea denek, kentzeko horrek euki dezaken potentzial politikoa erabiltzen denean movida pertsonala, eta orduan da, como bere movida individual bat, beha gertatu zaiona, beha dalako anerperitz izan daulako hola, eta beha bakarri gertatu zaiona munduan. Aztuta, como horrek daukala, kontestu oso bat, eta kritika zabalago gandere. Piskat efekto ura honditan. Bai, piskat. Bai, denen plan, ez den nahi ura honditan, ni. Nik intetu ura honditan, hainbatetan, gai desberdinengatik eta gogoratzen nun, asko baliatuz, programarra daukan kapazidade guztia justo esaten enuna, ez? Iristeko empatia hortara ez dakize. ETB zaututa. Bai, egia esan. Gero sartuko gaitu norre bai, ez? ETB euskaraz. Venga. Igual. Bai. Baina bai, efektu hori, nigoatzen hau lehenengotako baten Xabierrekin, usteet, de hecho, lesbianismoan inguruko programa bat, eta behin da berriz, nahi zinan iritsi, kasi nik gaizki pasatu nun garai hortaz hitzeitea, ez? Eta bat, baliteke ez egotea, edo ez bizitu izan hola, edo ez registrau izana nik nere gain modu traumatiko batean, eta bi, baliteke baietz, baina nik igual konpartitu nahi ez izatea, ez? Ni batez ere deitu banauzu programa horretara gehiago nire ekintzaietza militantzia politikotik, ez? Eta horru batzen hau, moztu behar izatea toma batzuk, eta ber, ze nahezu? Osea, nahezu trauma bat, nahezu, asmatu dezaket, nebaren bazu programa teatzeko beto, baina, bueno, tentsio hori, ez? Alare, bueno, ni nola ja zarragoan honen da eta optimistagoa ere bai, bizipen pertsonalen alde, beti ere, politikoki kokatzen ezkin. Bai, sin duda, Bai, bilok ere baino. Eta bertsoiek oso onak. Baina, abia punktuan zion, niretzat, osea, arazu ez dela, bai, como sistema kritikatu nahi dituen sistema politiko guztiek izan espainola, frantsesa, izan heterosexuala edo izan patriarkala, violentzia sortzen dutela, baina arazo ez dela violentzia hori, baizik eta sistema bera. Eta hori ulertarazteko kapaz baldin bagea kontaketa personalekin guai, baina hori kendu gabe. No? Zango nion. Publikoa balego, igual txalo. Txalo, baina ez dao. No? Ez que bestela bronka, gero. Vale. Argipen hauek egin da, etzian hor bukatzen, bost o sei garren puntua... Zazpi uste zeudela. Bai, eta burrengoa... Bosgarrena dituko jo. Bosgarrena, ja sartzezan aldio. Eta gaur etorri geran honetara. Eta esatezun, bueno, nahi dezutena kritikatzeko eta librezak ze, eta gartzen. Zertaz, euskara, feminismoa eta LGTBI+ politikak izango dira hiru ardatzak. Zerar ikusten duzuen borroka horiek eta haien arteko harremanak eta ezberdintasunak. Eta hau du izan den, akaso, eztabaida edo, bueno, eman digun, eduki gehien eman diguna edo bintzat, pentsatzeko eman digun parte gehiena. Bai, lehen aipatu den martxoak 8. Bai, eta nik ikusten denun apunte bat, ekindakoa, martxoa 8.
Minerrek Bai, vieja hori historika jarri du. papela hartzen du. Hori jarri nun, bai, hori jarri nun. Ofora gian. Ni izan draifian, bai. Oentxirako riñat. Bueno, oso ondo, pues, gauzak argi beste instruzio bat, enekina, vieja historika papela hartuta, ni hasiko naun? Bai, gero, jartzeu gero anerrek. Mila bederatzi, martxoa 8, enekan hori apuntauta, baina bai pixka bat AG hortatik gatoz, aurreko astetik, ondo gozatutik. Egia den, azkeneko urtietan, akaso, pues, igual, vieja historika papela ez dakit, baina bai igual rekorrido pixkate euki daukan ondatik, eta azkeneko 10 urteak hiriburuan Donostin tokatu zaizkienetik ikuste izkinat aldaketa asko, ez? Atxikimendu soziala handi bat, alegia askotatik jute zegun antolakuntza bada, milaka pertsona daude, ez? Horren aldaketa potente bat zion, atxikimendu sozial hortan, eta aldi berean nabaitzen dinau batzutan, militante batzuen atxikimendu falta, hau da, ja alegia den pankarta, ez dakize, gehiago antolakuntzari lotutako gauzak, baina egunarekiko, bueno, galtze bat bezala. Errepikatzen jat, hiriburuan denela hoi, zegero herritako realidadea beste baden, baita ere atxikimendu sozial hori ioin den, baina baita ere akaso lehenago zegon parte aktivista militante hori ere indartu den, ez? Eta orduan hor badago dikotomi bat edo badago galtze bat, ez? Nun kokatu batzutan, ez? Kasu hontan adibidez, aurten guretzako oso gogorra izan den masa guzti hori ezin kontrolatu da ez kontrolatu zati, baizik eta ez jakin, ez temperatura hartu, nondi datorren bakoitzak badago jende bat kartela egiten dunak norbanakoak, gu Euskal Herrian ez gaude batero ituta manifestazioetan kartel individualak egitearena, uste beste leku batetik importatu dan zerbait da, eta ez da kasualitatea kartel horien gehiengoak gazteleraz egotea ere, ez? Eta pixka bat hori ere larun batean observatzen egon indunan, eta esan, ostra, kulturala politiko aldaketa bat ere bazion, individualagoa, individualista baino, esan nuke individualagoa, ez? Norberak ekartzearena, aldi berean ze plaza ederra, norberak ekarri nahi du mezu bat ekartzearena, baina beste transmisio batzutan galera bat, ez? Alegia, ikustea castellanoz daudela edo inglesez, incluso kartelen gehiengo bat. Bai, yes, because you hate no sé qué, eta ni, bueno, wow, oza, eta pertsona hori etzan inglesa. Orduan, bai ikusten dut, martxoa 8-rekiko harrotasun handi bat, sentsazio bat orain dela 10 urte pentsatzen ez genuen leku batzutara eta modu batzutara iristearena, eta beste momentuetan borroka batzuk eskutatik ihes egitearena. Errepikatzen dut, kasu hontan Donostiko testuinguruan kokatzen hain honela. Ik nun bizituen aurtengo martxoa 8? Nik Zarautzen eta esan gainau militatzen erdi serio eta aktiboki antolatzen eta parte hartzen aurten lehengo aldiz, basikamente. Eta orduan, bai konturatu nahi nadiez, jende baten partetik operatibidadera pasadala kasi-kasi, zentzu baten rollo, pues, imaginatzen jat, iraganeko martxoak 8 nostalgiatxo batetik eta hortik denetik ere bai, baino, bai ikusten jat jende bat, en plan, pegada inbar da, venga, apuntoko naiz, noiz inbar da pegada, noiz ezakizu inbar da, tal. Orduan, nik gaur egunetik, usten jat, no, karo, eske, hiri handia aipatuen eta nik herri txikiarez nina da aipatu, porque Zarautzen ibili naun, orduan esango dugu herri handia, edo hiri txikia, eta hortik nik ustenat ondala beste zea bat, eta adidez Zarautzen mintzat, nik ez egizkine beste lekutako realidadeak, baina Zarautzen mintzat, bai azkenengo pare bat urtetan, aktibau dela feminista gazteen belaunaldi bat, eta jende bat, bapatien feminismora batu dana, eta martxoak 8 eta abarretan ere, aktiboki parte hartzeko preste gondana, eta pixka bat aurreragoko horren karga
karga emozional eta simboliko hori dena gabe, alegia, jende bat bazion, en plan, pentsatzen nahi dana, 2000 martxoak 8 izan zan, zegoa jontzan, edo peina bat pentsatzen dana, bueno, berri zein berdeu, eta bazion jende bat, eta bagatxo da, seguramente inkludituko neun nire hor, nahiko modu berrian etorri ganak, edo aurrekoiek ez ditugunak hainbeste bizi izan, intensiadetik, sino, 16 urtean ezkan da, batxilerrian antola bertzen greba bat, eta antolatzen genuen, eta ite genuen, eta jazta, de hecho nik genuen iten, mutil banitzan, bai, baino, eta orduan, nik uste, oain bai etorri dela jende horrentzat, oain como kontzientzi feminista bat, eta kontzientzi feminista horren ondoriozko militatzeko gogo bat. Eta jende horrek eukidula lekua, edo eukideula lekua inkluso, mugimendu feministan aktiboki parte hartzeko. Justu zarautzen baita ere, bueno, gertatu da, como jende bandekatu inda baita ere, tal, orduan horrek permititzen du, errezten du, eta kasi derrigorrezkotzen du jende berriak batu beharra, Baina, bai, nik uste nahiko leku diferentetik edo behintzat, bai, eta gero kartel individualan eta movida hori, ez zaigu nahi beste pasako gatxo den pikauta manifen paseotasunakin, porque ez da bulla egiten, eta, bueno, zarautzen behintzat, jendia isilik doa, lasai, como malekoian paseauko bagenu deituko zitzaion gure esku dauko esku datea. Baino, bueno, deitzen zaio martxoak 8ko manifa, eta hori iten da, eta hori den pixkat, ointxe bertan, kartel individualik ez den gertatu, eta praktikoki gure gatazkan nagusia azkenengo manifa eta kontzentrata mobidetan isiltasuna, eta igual horri darion ja como ohitura, no? En plan, como ja... Bueno, martxoak 8 bakarrik ez. Bai, hortik aparte, como en general gauza denetan, En plan, ja, como repetitibotasuna eta ordun ja ez dugu como hain gure sentitzen, sino gatoz etorri behar dalako, eta... Bai, da gero aldi berean, hau dena, negatibotik jun gabe, inkreiblia da, ez dakit, inoiz nik uste ez genula pentsatuko Donosti baten martxoa 8ko mania antigoko tuneletik hasiko zanik inoiz, ez zula emango nahikoa volumen betetzeko marko inkonparableko kontxako zea guzti hori duintasun minimo batekin, eta ezakizan magarren urtea grebetatik hori hola doana, ez? Eta liberian horrek badin gauza bat netzako interesantia fintzen zoazela baita ere aliantza eta realitate batzuk, ez? Oso leku desberdinetatik inguratu gaitezke feminismora, seguramente bakoitza bere genealogiatik, daukasun adin, jatorri eta bar edo esperientzia edo trajektorian arabera oso desberdin, eta horre ere, talka batzuk talka, eta gaur ez gaitun sartuko talka hoitan, baina bai kokapen batzuk, ez? Eta justo hemengo proposamena den feminismo LGTB eta euskera, eta guk oso hasieratik hitzen genian esan genian, karo, guk ez dizkin hau aparteko bizitzen, ez? Eta hor bazion proposamen bat, eta justo Donostira, eta butzeko Donostia zitzeitetik, Donostiarra naizela, inkluso, sin ser jo nada de eso, baina Donosti nahi ez aurten bloke transfeminista inda lehenengo aldiz, ez? Ze ikuste genian gu geu ere diluitu da masa guzti horren baitan, eta bai behar bat, aldarri konkretu batzuk, elkarri identifikazio konkretu batzuk, militantzia eredu konkretu batzuk, oteko modu bat, eta gero, noski, bazkari feminista, urten biguneak antolatu duna, behar bat ere bai, geran oio juntatzeko, ogoratzeko, nahiz eta gero igual kanpora begira ez dugun esango, ospakizunetik ere badula egun honek, eta ez da ezer txarra ospakizunetik ere bizitzea aldarri egunak, baina bai ulertzea, bloke transfeminista hori eta transfeminismoa, eta igual hortaz hartuko gaitu noain, guretzako justo 3 ardatz hauek, ez, gaur planteatzen dizkigutenak guk erabat batuta bizizkin jaun realidade bat denela, ez? Osa, sinisten jau feminismoa LGTBI edo queer ikuspegi batetik, queer ikuspegi ez den jau ikusten ikuskegi feministari gabe, eta hori den euskera ez den jau, ez? Orduan, guretzako oso zaila unan hasieratik hau dena banatzea, eta igual pixka bat hor sartzeak merezin, ez? Bai, hasierako instrukzioetan edo horren aurretik etzekinan noiz,
bueno, nere buruan mintzat, euskera gero unitu nan como gure festa ontara taberna ontakoa. Hasieran, no, unan, como, bueno, nahi bintzat pasaziaten en plan, LGTBI mugimenduko kide bat eta feminismoko beste bat, hitz egiterak bi mugimenduen arteko, bueno, uztarketaz eta hor, irekin ja hasieratik komentatu nian, igual lehengo gauza aipatu behar genuela, edo, bueno, bintzat, gauzetako bat aipatu behar genuela zala, inkluso hori bera, en plan, bi moviden uztarketak etzukala kasi zentzurik ere guretzat. Eta hau abiatzeko, kontestualizatzeko, ingoinat transfeminismoa aipatzen deun hortaz hitz txiki bat, trans aurrizki hortaz, zen nik, hau entzuten hasi nitzenean da, hasieran, transfeminismo eta hitz egiten zenean. Amasi urtekin greba iten hortan, aner horrek, pentsatzen transfeminismoa zela transan alde daun feminismoa. Eta, ez da gezurra, no behitzet, ez da gezurra, transfeminismoa, baina, de repente, olako baten goatzen daun, Mijo Lizartzaburu haundiaren hitzaldi baten egon nintzala, eta Mijo hasi zala esplikatzen transfeminismoaren sila hori jatorriz zertzen, eta hor aner txiki protofeminista horrek flipau entzinean de repente, bueno, Mijok esplikau zinean, eta simple baina trans hori ez dela transengatik, baizik eta transversalidadeagatik. Eta transfeminismoa, como incluso etimologikoki, horri dagokiola, como trans aurrizki hori dela, transversalidadeari referentzia iten diona, eta ez transei bakarrik. Alegia, transfeminismoa ez dela feminismo transinklusiboa, baizik eta aratago dela feminismo transversala, oinarrian hartzen dituna, intersekzionalidadea, como borroka aliantzak eta movida hori dena. Eta niretzat, hori importantia honan, ulertzeko zerbait daukan zentzurik, hitz egiteak transfeminismoaz, LGTBI borrokez, euskaraz eta ez dakit beste gauzatzui buruz, transfeminismoak hori hartzen zulako eta transfeminismoa oinarritzen zalako ulertzean, feminismoan barruan ere, ulertu behartziala borroka diferenteak eta barne hartu eta hoietatik denetatik jardun alegia feminismoak bere hortan inbertzula hierarkia guztien aurka eta ilogikoa zala, feminismoan barruan hierarkia sortzea eta sortuko eta gertatuko baina hoien identifikatzen eta hori aurreiten parte, adi liberdura, bintzat transfeminismoak eta hau aipatuta eta hor sartuko nekin nik euskera ere eta hiru mobiden uztarketa hori pixkat ikaipatu denana Euskal Herriko transfeminismoa bintzat nik ulertzen dinat ezin dela ulertu euskeran aldeko borrokari gabe, ezin dela ulertu LGTBI borrokari gabe eta ezin dela ulertu patriarkatuan kontrako borrokari gabe, baina oinarrian daudelako, eta inkluso, esan nahet, eske bestela ez dauka zentzurik feminismoak, esan nahet, nik uste pasazalaia, emakundek segitze hori eukitzen, baina berdintasunaren eta emakumeen alde egiten duen feminismoa. Nik uste, bintzat transfeminismotik eta hortik militatzen deunon partetik pixkat pasazala epokatxo hori, eta ondo zala, baina ulertu dula transfeminismoak ez dula emakumeen alde egiten, eso kontra egiten dula, ez emakumeen kontra, sino emakumeen eta gizonen kontra, hori beha, como kategoria horiek beak dialako problematikoak, eta emakume eta gizon izatea dalako, gizonen boterea eta emakumeen aspiratzea sortzen ditun sistema bera orduan. Usteñat horrea iritsi gehala, eta hortaz hitz egitea importantia dela, eta horregatik, adibidez, transez hitz egitea, transfeminismoaz hitz egiten nahi gehan pixkat dala, como redundantea, ze transfeminismoa gauzatzeko ezinbesteko pauso bat ditun gorputz transak, eta transfeminismoan helburua baldin bada, generoan evoluzioa, eta gizon eta emakume kategoriak bukatzea, eta gizonek eta emakumeak bukatzea, horren pauso estrategiko bat ditun gorputz transak dudan jartze dituztelako gizonak eta emakumeak, eta orduan, ez den, hitz egiten denean adibidez, transfeminismotik edo batzutan beste batzuk matxismoaren kontrako borrokatik, ez aipatzeatik transfeminismoa, hor, arazo koiuntural bat bezala, edo gestionatu beharreko movida koiuntural bat bezala, ulertzizkinate adibidez,
marikoiak, bollerak, transak, eta bar, eta ez movida estrategiko bezala, eta uste hor daola transfeminismoen kanbioa. Ulertzen dula ez bakarrik, transak existitzen dira eta orduan problematika horri erantzun behar diau, sino transek dira transfeminismoaren tresna ezinbesteko bat, eta ez transfeminismoak babestu behar ditu transek, sino transfeminismoak transa izan behar du, transfeminismoak sustatu behar ditu transek, eta transfeminismoak behartu behar ditu gizon eta emakumeak transak izatera. Eta dalako, borroka bien oinarria ez, eta kategoria esentzial horiek apurtzeko modua delako transfeminismo materialistana, besteak beste, gorputz transak, baina beste hainbat eta intersekzionalitatea hortik aplikatu eta. Horren barruan, hizkuntzari begira eta guzti linguistikoai begira jartzen ganean baita ere den, ezinbesteko eta faktore obio bat, Euskal Herritik transfeminismoa militatzeko euskera bestela aigalako zapalkuntza baten bidez beste baten kontra egiten, eta hori dalako transversalidade horrekin hautsi nahi dana, ez? Bai, noski. Bueno, hori nire txapa hau. Ez txapa, era bat, eta hain induna pentsatzen esaten aizinan guztiakin, baietz, eta teoria hori den, zein hobeto esplikatua, ez? Zapalkuntza guztiei begiratzea elkarrera egite duten zapalkuntza bezala, baina euskarakin sortzezaian duda bat, eta den, sistema bakoitzian eta sistema esatetenean, izan lehik Euskal Herria eta Euskal Herria esatea ez dakit zer dan, ze seguramente Euskal Herriak asko dira, edo herri bakoitzak funtzionatzeko modua desberdina du, hor dauden balio sistemetan, horra ipatu ditun gauza bakoitzak, pixu eta esan nahi desberdina zekaten. Adibidez, Euskaldun izateak, marikoia izateak, transa izateak, edo feminista izateak, ez? Herri baten, demagun, elgoibarren, feminista izateak eukikoin esan nahi bat. Eukikoin transa izateak esan nahi bat. Eta euskalduna, euskaraduna izateak eukikoin esan nahi bat. Eta ikusi beharkoen, ze pasatzen dan, guztioi gurutzatzen dianean, ez? Eta gurutzatzen dianean, bariteke konpensazio lan bat ere matea, alegia. Akaso, euskaldunak, kenduko dizu marikoia pixkat. Marikoia da baino, euskalduna. Konpensazio lan asko, eta guk bazterretan ezigeranok, superviventzia puruz bada ere ikasi ditugu leku bakoitzan dauden arauak zein dian, konpensazio lan horiek emateko. Alegia, eta bilok, gaitun, genero arauak hauste ditun bi gorputz argi zion, parkatuta taberna bidean oso argi sentitu dinau, ez? Baina bagaitek konpensazioz, lan hain dinauna, politizazioz eta kultura eta euskera oinarri hartuta, eszenatoki txiki honen gaina iristeko modun. Hoi konpensazio lan baten. Gu izango bagintunan, ez euskaldunak edo kasu honetan ez Plaza Andre pare bat, seguramente pixua hondigo eukiko zun gure disidentzia horrek. Inkluso, Anerreta Katxari nordian ezakin horbaitentzat, batean, konpensazio lan guzti horrek ez din balio. Eta izango baitun, bi bitxo ez dakitenak non kokatu, segun ze momentutan. Orduan, karo, ez den akumulazio bat, ez den txartel edo zea bat, baizik eta denbora guztin funtzionatzen nahi den gauza bat. Eta nik usteñat, queer jendeak edo bazterretan edo zein arrazoigatik, izan daiteke arraza, izan daiteke irisgarritasuna, izan daiteke beti ikasten jaula askoz lehenago leku bateko araua zein dan, araua betetzeutena baino. Alegia, baldin baiz, emakume ziz bat hau da, emakume bezala identifikatua, emakume itxura, gainera heterosexuala, gainera kumplitu bali maitun X mandatu eta gainera bali madakan herri hortan ondo onartu dan zerbait, ikezen hainbeste nabaituko araua zein dan. Alegia, edo kontrara, hori hautsi bali maen, jakikoen perfectamente, hemengo erdiko kaletik urutzatzeko araua zein dan, eta zerrek eman dezaken zigor bat, eta zerrek eman dezaken konpensazio hori, zeinek baretu dezaken ire bestezea, ez? Orduan, klaro, ikuspegi transfeminista oso ondo zion teorikoki, eta euskarakin uztartzen den jaunean superondo zion, imaginatuz, atake fascista espainolista bat. Demagun, txai hartze hori baina Vox, pues gu gaitun bigorputz gorrotagarriak, hola
txek guztikin, ez? Osea, eta gaina euskaldunak, eta gaina independentistak, eta gaina ez dakizen, ebalin, osea, gehitzizkion. Baina, karo, gure realidadia, zorionez, ez den egunero boxekin gurutzatzea, baizik eta gure herrita hiri txiki edo herria hunditan bizitzia. Eta hor, jokatzizkin hau, dizkin hau, bazak, ez? Eta netzako den interesantia ulertzeko tokian toki funtzionatzauten arauekin, ez? Seguramente, nahiz eta Donostiz asko hitzen duten, Hernani arra izan da, Hernanin nizekanaten lekua, bizipena, kodigo kontrola, ez den berdina, ni marko inkonparableko kontxa hortatik ez manifakin nuanean. Larun batean paseatzen nuan berdina. Nik hor biziko inatena ez den berdina, ez? Orduan, oso kokatua den hori, ez? Eta horrekin, euskeranakin biltzeko, gainea, euskalduna, inorrezta euskalduna, euskaldun dela demostratzen duen arte. Eta hori, euskaraldiak oso ondo erakutsi zigun. Txapa bat eman genunean, kontuatu ginean, zenbat euskara duen ginen munduan, ez? Baina bestela, hoa irikitzen dugun arte, pistak badaude, estetikak laguntzen du, ternua batek pista bat ematen du, ez dakit ez, badaude txapa zarago identifikazio seinale batzuk, baina beste askotan ez, ez? Orduan, nik uste dinat, guzti hori estrategikoki irakurtzen ikasi behar dina. Ja bukatzeko, aliantzeta ze hasiko nahi nitzai den. Por ejemplo, eran neun, gasolindari batean gatu nindunan, botan nian gasolina, pertsona realizatu zean, gaztelera zenion, euskera zintzian, kotxea sartu izan, esan me kaun, dios, berriz, ez? Pasa zaian hau. Bale, baina beste batzutan gertatzen den, beste identifikazio batzuk, irakurtze baina, kajera, genero disidenti badakala, o marika dala, o pluma dakala, beste konplizidade bat emango den, beste jende asko zana enteratuko, ez? Ba, uste dinat, euskaldunok ikasi deula, eta euskaraldi ez desaten inungo bromatan, oso serio esaten dut, identifikazio esplizito horrek erakutsi zigun bezala, beste batzuk ere ikasi beharrezkin egiten eta gurutzatzen. Ulertzen, pertsona razializatu hori izan daitekena marika eta izan daitekena euskalduna. Eta hori, memora guztin, eta beste gauza asko, zapalkuntza gehiago, gaur hiruekin aigalako igualez. Orduan, bueno, konplexutasun bat, ez diala olimpiadak, zenbat dituzun da zenbat aldatu itzazkezuna kromota identifikazio, baina bai, momentu batean praktikoki, hiru-lau ardatz hartu eta mundua hortik ikustea eta hortik saiatzen eraldatzeare praktikoa izan lehikela. Bai, eta nik, atea denala kompensazioan da movida horri buruz zea txiki bat, eta gero beste gauza bat. Hori, total ados, kompensazioiek daudela eta ikasi eula erabiltzen, eta adibidez horrek badakarrela, eta ez dala, bai, batzutan dala en plan, emateigula bestela ez geneukan fitxa bat, testu inguru euskaldun eta euskaltzale baten, bintzat euskaldunek izatea eta euskaltzaletasunetik militatzeak eta bar, baina ez usteko hortan bakarrik eta ez usteko adibide hortan bakarrik, uste inat hau gertatzen dela arlo denen ardatzenen gurutzaketetan. Alegia, ez dela bakarrik batzutan, edo erdera zitiak emateigula derrepente lasaitasun bat zebintzat, kodigo konpartitu baten gaude, peña erdadunan artian, edo sistema erdadun baten, edo inkluso mikrosistema euskaldun baten beste botere bat emateigu eta bar, baina nik usteñat ulertu erdiala ardatzoien gurutzaketak zentzuenetan, eta honekin lotzeñat, martxoak 8 arira, Twitterren ibiliaiz ikusten... Nik etzekan atu, Kendu inen, ese rollo, ni fasismoakin naho, eta Twitterren segitzet, bai. Eta orduan, fasismoak eukidu movida bat Twitterren, ateazalako rollo bat, pankarta individualtxo bat, emakume burguesa ez da ino izango nire kompainera. Olako zerbait movida egon da, porque batzuk esaten zuen, bai ez, porque bai ere emakume digan, eta beste batzuk ez edo. Eta ulertzenat iguala dela, movida iguala dela, eta ulertu erdala, ze ardatzetan nahi gehan, eta ardatz batek entzeinan da, beste batek aldinala eman, eta obviamente emakume esplotatzailea gure bandokidea izango da, ez, hasteko feminismoa etzaiolako interesatzen ez da ere berez, baina, aparte, obviamente,
boteretsu, zapaltzailea, eta klase etxaikoa dalako, beste ardatz batzutan, baina berdin gertatzen den bezala, zekinat, eta gizon komunistak gure konpaineroak dira, ez da ere zentzu baten, ze horre ere ulertzen dugu badaula klase faktore bat, eta gizon klasea ere klase etxaia dela, klase dominantea dela, eta orduan ulertzen dinator, ardatz asko nola gurutzatzen dian ulertu behar dela, eta konpensazioiek nola gertatzen dian ulertu behar dela, zentzu guztietan, eta ez dela derrepente euskerakin bakarrik gertatzen, baizik eta besteenekin, eta horri lotuta aliantzak daudela, eta orduan, igual, inkluso, ezekinat, ez dina huitzen goguk arrazializazioa buruz, ez dago kigurako, baina, ez dela iguala aliatzea gizon zuriekin, edo aliatzea momentu puntual baten transfeminismoa gizon arrazializatuen mugimendu batekin, estrangeria legian kontraiteko, ulertzen delako, como aliantzak estrategikoa dela, eta izan daitezkela, eta baliatu daitezkela, nahiz eta ulertu, gizonen kontra gaudela, eta desagertu behar diala. Eta, hortaz hitz egiteko, eta aliantzaz eta uztarketaz hitz egiteko bota. Ze komoda nagoen moderatu paperak egiten. Bai? Ez moderatzaio, ez eta moderatu. Gizonen kontra goetan, bueno, zure iritzia izango da. Eta beti nizan aizu izan duena, orduan, segi, bai. Vale. Nola datorrena. Eta hor, nire ustez, interesantia den markoak uztartzeko, eta askotan, euskaldunekin, eta batez ere gizon euskaldunekin, ari geanean asko funtzionatzen diten zeba den, markoak uztartzea. Ulertuta, marko beha dala, baina eduki aldatzen dela, eta eduki hortan edo markoan, kuadroan barruan da honian, segun eta zer dagoen, markoa ulertzen dineu eta beste batzutan ez. Zehaztuko dinat. Adibidez, hitz egin ziteken naturalizazioaz. Eta nire ustez, hortaz hitz egiten deunean, transfeminismotik, gizon euskaldun pilo bat kabreatze ditun, ze derrepente, ematen dina igala esaten, hasteko aigaitun esaten, ezer ez dala berez, eta orduan, como, aigaitun adoktrinazioan aldeiten, eta aigaitun esaten umeak marikon izau behar diala, eta esaten jau, eta esango jau. Baina, eske hori kabreratzen den jendea, eta ez din ulertzen, baina aldi berean ulertzen din, ez daula, eta hor, derrepente, neutralidadea aldarrikatzen duten askok, askok ulertzen dine, ez daula neutralidaderik zentzu linguistikoan. Eta ulertzen dinate, ezin dela egin linguistika neutro bat. Eta ezin dela erabaki ze hizkuntzatan eziko ditugun umeak erabaki erazi askeki. Eta horregatik behar diala dereduko eskolak, horregatik behar diala kuotak, horregatik behar diala hizkuntza tituluak edo mierdak lanpostuetarako eta bar, bestela, noski inork ez dulako euskeraz ikasi nahiko. Ondorioz, marko hori, alegia, ez dela existitzen como askatasun linguistiko bat, askatasuna da honean arau baten menpe. Ze, esaten baldin badu mundu guztiak itzein dezala, nahi duen hizkuntzan, pues, daon bitartean, espainola boterean, botere ekonomikoa danean, ego Euskal Herria zaiko geha, baina botere ekonomikoa, botere soziala, botere politikoa danean, espainola, obviamente, esatea, itzein nahi duzun hizkuntzan, da gezurra, eta da, esatea, itzein zazu espainolez. Beste sistema guztiak eramango zaitu espainolez egitera. Orduan, hor ulertzen deu, eta ulertzen du jendeak adibidez, bere umeak euskaldundu ditula. Eta ez utzi diela askatasunez aukeratzen euskara, baizik eta bere umeak euskaldundu ditula, sistemak espainoliza ez ditzan. Baina, gero, jende honek berak ez du ulertzen, edo ez du ulertu nahi, bere umeak heterosexualizatu ditula, eta ez dela izan, como askeki utzi diela nahi duena izaten. Eta eskolara ematea, aparte de ereduko eskola batea ematea, eta eskolan gainera sustatzea bertsolaritza, eta ez dakiz erbaki nongo ikusiko ditu oso ondo, baina kaso, momentu batzuetan, gehiegizko LGTBI formakuntzak ematea, genero formakuntzak ematea, feminismoa, jairituko zaio gehiegi, ez? Claro. Eta, karo, diglosia egoera batean gaudela oso ondo ulertzen dugu, baina zizetero arau batean gaudela ulertzea, kosatzeu gehiago, non dituzun 252.000 mezu, egunero esaten zer den normala, zer den desiragarria, zer den nahi duguna, zer den. Erabat ados. Horregatik den importantian ere ustez, como konparaketa hauek horrela itia, ulertzen dialako, eta derrepente, eski bestela bukatzen din, zentzu batzutan naturalidadian da neutralidadian kontra dagoen jendiak, beste zentzu batzutan erabiltzen justo diskurso antagonikoa defendatzeko naturalidadia eta neutralidadia. Eta hori den, mierda bat, eta gaina
super inkoherentia, eta ez zian inoa, eta ezin ezertako balio. Orduan, hortik, eta ja... Flipatu nian, barkau, eski flipatu nian, ze errez hartuzun X jendek euskarafobia kontzeptua, erabat alde nagona, eta noski baietz, inoiz beste dozein ezakizer fobia denak ez dio dana. Gaitzetsi ondoren, de hecho. Bai, eta orduan izan zen, ostra, ez detzure hautan inoiz entzun LGTBI fobia, ez baina deramente euskarafobia atera zaizu oso errez. Gurutzatu zaitulako, ez? Bueno, ulertu edo gorpuztu ezun enean kontzeptu hori, ulertu beste fobiak ere, ez direla gainera fobiak esan nahi dute paliza bajotzen digutela LGTBI izateatik, baizik eta egunerokoan, zuk esatzen da, euskeraz bizi ezin alizatea eragozte izun guzti hori, identifikatzen badugu horrela eta eraso zuzenak diranean, horri buruz, pues, guberdinaz ari gera. Eta nik uste hortik ulertu gai dezkela oso ondo, ez? Edo aurrekoan hitzaiten genuen baiteren, fobiaz arago badaudela LGTBI borroken eta borroka feministen edo transfeministen eta euskalgintzatik eta euskaraldiko borroken arteko de une oroko ispilu jola. Claro. Orain galdetu beharko genioke nor behiatzen dion noren ispiluari eta nor dagoen prest besteak ematen dionak hartzeko, ez? Zen euskalgintzatik, por ejemplo, horrekoan kontzeptu ezberdinak hartzen ditun, fobiarena, bestea naturalizazioarena edo zera, eta gero paseñarena ere bai ez, edo betikotasuna esenzializazioarena ere bai ez, Euskaldun berriak eta zarrak adibidez ez, betikoak eta Euskaldun berriak ez, LGTBI pertsonok, ez dakit jaio egiten geran, igual dit, pelikunotan badakigura da aurrein behar diogula kontrako esaten digun sistemati momenturen batean. Jaio edo erabakiz izan, ez? Eta Euskaldunok ere egunero egiten dugu autu bat, eta euskaltzaleok are gehiago, ez? Hor ulertu dezakegu, ez? Edo ez ezu ematen hori, ez? Pasina bada transkomunitatean erabiltzen da kontzeptu bat, hau da, transizioa egin genero batetik bestera, eta nik esango banu orain, bueno, nien ez adibidena. Jo norbetek esango banu, ez, ni emakume transua naiz, norbete, ez dezu ematen, ez zaizu nabaritzen, ez? Hau euskerara ekarrita, oso ondo ulertu dezakegu, oso ondo egiten dezu Gasteizkoa izateko, oso ondo egiten dezu Euskaldun berria izateko, berdin funtzionatzen du, ez? Ditugu simil pila bat, ulertu ditzazkegunak, egunero bizitze ditugun gauza batzuk, auzi linguistiko eta genero auziari lotuta, ez? Ik esan dezkeo emakume trans bat naiz, jendeak esango zuna, banekin. Hasi nahi. Nik ere nukre bai. Nik esango nun, ez? Si esaten nun. Oain despistatzen naiz. Iluzio zinat eta oain ja jendia ezin kuadrau dago. Bale, honi lotuta, galdeun nahi nian, baitere jarraituta uztarketa egiten eta bar, generoa apurtzea, zikintzeaz eta barritzeite duen bezala, hitzeiten den askotan euskara zikintzeaz, eta bueno, azkenean ez, zertaz aigean zikintzeaz aigenean, zer da zikintzea, sujetuak aldatzen du zikintzen ari dan edo garbitzen ari dan, zein da zilegi zikintzeko eta zein ez da? Horre aurreko udaran, eukininan maiunguru bat, hola esango eta gaina oso graziosako, Euskaltzaindiako egoitzan nor eta Joseba Sarrirandiarekin. Eta ni, biok mai baten, mai bat oso egia esan gero graziosoa kombinazioa, baina bazan pixka bat euskeraren ertzak, austeak eta bar. Orduan, Sarrik bere proposamena egintzun, eta justo zetorren palindromen kontu honekin, eta orduan zer da sistema, zer da araua, ez dakiz zer badakin ongo, eta gero neri tokatzaiten, alderantziz. Enez ondo gatzen, baina gero galderak eta biontzazian, ez? Eta grazia handia entzian, bere aportazioa, ez? Sistema eta araua diferentziaz ez zituen, alegia bat izango litzake, Euskaltzaindiak esaten duna, arauak esaten duna, sintasia korrektua izatea, ez dakit ez, arau paperekoa, eta sistema da erabilera hori, ez? Denok onartzen dugun erabilera hori. Aleian egiten marin badet hemen, orain broma bat, ez dakit, arauak onartzen ez duen, baina euskalkiak baita denok ulertzen dugun horretan, esan nahi du sistemak onartzen dula eta ulertu gerala eta ulertu egula broma dela, ez? Eta orduan berak egiten zu, sistema horretan jolastearen alde eta apurtzearen alde. Eta, klaro, nik esan hon, ostra, eta nork egin dezake hori? Ze, segurazki, euskalki batetik
X gorputzek, X lekutan egiten badu hori, da hori jartzen badu modan, onartuko dugu gaina como sanoa, euskara biziberritze alegin bat bezala, inkluso gaina sartuko naiz euskainolakin txilmafiak egiten badu, eta jartzen bali badu zea bat, eta hor erdibidean utziko nuke, baina euskeraz bali badaitz hori, edo euskalki batetik, de repente modan jarri da gazteen artean, baina sanotik dator, ekarri duten unbaitetik, eta sistemara sartu dute, eta sistema kasi igual arauea sartu daiteke. Oso ondo, eta nik orduan arau jartzen un adibide bat, Albina Stardustten adibidez, ez? Dala, Iruñeko travesti bat, autu oso potente bat hartu duen euskararen alde, bera ez da ezi bere travestismo guztia, bere gusto musikalak eta inkluso bere garapen politikoa genero disidentziari dagokionez euskeraz ez du garatu, ezin izan durako besteak beste, esatezun berak nire eredua zan Lady Gaga, ez neukan besterik, eta momentu bat esantzun bani izango naiz Euskal Lady Gaga. Kokatu behar da Iruñeatik datorrela, apustu bat egin behar dela bere horretan euskeraz bizitzeko, eta gainera hortik ez. Eta gogoratzen dut, egiten zula korte bat, gainera, oraindik egonean sare sozial fascistan Twitterren, gogoratzen nintzen, elkarrizketa batean, Euskadi Irratian, berak esaten zula, euskera mamarratxatu behar da, zikindu behar da euskera ez dakiz. Sortu zioten. Erantzun guztiak, gogoratzen nintzen, ziala, euskal purutasunaren izenean, zuzenean homofobikoak, o transfobikoak, LGTBI-fobikoak. Eta esaten, ostra, zein dauka legitimitate euskera zikintzeko, jolasteko, sistema apurtzeko, mamarratxeatu orain ezin da esan, baino, ez dut jarriko adibideak, zer ikusiko zait nungo euskalkitik ekartzen ezen, baino badaude adibideatzuk ez, horiek eharradia, baina mamarratxeatu ez. Orduan, kara, nahi sortzaiten galdera da. Euskera bizitu behar dugu, erabilera sistema horretan ekarpenak eta onbarrute, baina denok ezakau akzeso, bera. Eta batzuk egiten dugunean ikusiko da, zikindu ez, euskera apurtzen nahiko bagina bezala, zikintzen beste konotazio batzukin. Osea, ez gera Mirena Muriza egiten, ez basa ez playback, ez? Zikintzen, eta, esan nahi dut, reina hori egin behar da, baina hor ze burua uste eta ze modu landu eta kokatuan egin behar izan duen onarpen bat eukitzeko kulturala, literario eta bar. Orain, Iruñako travesti batek egiten bari badigu, ez du balio. Horren, norari da erabakitzen nola zikindu eta aldatu behar dugun hizkuntza, ez? Eta Mirenek ere, ojo, esan nahi dute onartzen zaizkiona ez aldaketa horiek. Orduan duda asko sortzen zaizkit, ez? Eta hor, LGTBI komunitatearekin bat eginda, ni bereziki, zurra, esan barru, ni bereziki folklorika izan ezarren, ez banaiz, bastante folklorika naiz. Baina, igual, gehi kulturatik datozkigun jazz, ez dakize, horako espresio pila bat, euskerara ekartzen dira momentutik, ez dira ikusiko euskera aberasten duten espresio ekarri batzuk bezala, eta ikusiko dira amenazu bat bezala. Eta aldiz, segurazki futboletik bali madator, ni zer dakit, ez dakit espresio futbolistikorik, baina baten bat jatortzen bada, funtzionatuko du, ez? Hoidan ere kezka ondina, ez? Norena da euskera, nork erabaki dezake zer egiten duen horrekin, eta bi, nor da euskalgintza ez instituzionala, euskalgintzan aprobazioak ematen eta karnetak ematen dituna eta kentzen dituna. Osa, txilmafia eta den lehen, txilmafiako ekin zutena, eta bire kritika uzala, inbalute travesti batzuk, ez zan nahin famosen gotaia. Eta jazta. Alperri galdu dut. Horri lotuta, inkluso, eta pixalo txamatezian hau atet niri buruz zehatziak berrize, lehen atea den gaian ere bertso famoso biralana, eta horre Albinakin esan denan iguala okurritu zaian, sartzeiz, klaro, eukizkin, como infinito komentario, sartzeiz, eta nik horrekin flipau dinat gehiena, gehiena den, en plan, Euskaldunan ganarea jau da hau, bertxoreitza bukau ingoa, si Sabino Arana se levantase de su tumba, esatela, Jesús, nadie sabe dónde está esa tumba. Bueno, behintzat, euskera da honen problema hundiena, no sé, no? Behintzat, sartu nerekin da nere generuak emena euskerai, no? Utzi euskera pakian. Utzi, bertsoa kantaudet, ondo da hori. Bueno, behintzat, eta honekin, niretzatzion euskalgintzaren sujetuan movida, eta
Eta basikamente galdera hori pixatinen, baina zein da euskalgintzaren sujetu legitimoa. Pentsatze dunean euskalgintzari buruz hitzaldi bat ematera ekarriko du norbait gure herrira, zeinengan pentsatze dugu. Pentsatze dunean euskalgintzako erreferenteetan euskarari buruz asko pentsatu duen jendearengan, zeinengan pentsatze duen. Gu biok etorri ezkeo baldimagoaz hitzaldi batea, jartzez duna, zertazan, zeba ez da espero. Osea, zeratik ez geha gu euskalgintzaz pentsatu deun, edo euskeraz pentsatu deun ze batzu ze, edo izatekotan gaitun aliatu gehanak euskerara, edo beste gai batzuk euskeraz egin ditugunak, edo euskerara eraman ditugunak, etzekinat. Bai, osea, nik uste dut, gaur jendea balego, eta etorri balitzugu ikustera, elitzakela etorriko segurazki gure euskalgintzaz bakarrik pentsatu dezakegun hori ikustea, eta hori ere hona da, esan nahi ze argi dago, gurutzak eta horretan beste bizio batzuk ekartzizkiola, baina nik ez dakit zein ematen diogun euskararen inguruan pentsatu eta horren bandera hartzeko zilegitasuna, askotan praktikoki ez dugunean gauza oso ezberdinak iteko. Alegia. Bai, ni boiera naun, militante feminista naun, transfeminista naun, aspalditik lan egiten dinat LGTB eta espazio feministan, baina joiden egiten dinat euskeraz. Eta gainean ere sorkuntza artistiko de literario guztia euskera utxean egiten dinat. Eta hori den autu bat. Eta ik beste horren beste ez. Eta alare jendeak pentsatuko din ni euskal gintzan edo euskal militante bat naunela, seguramente beste maila batean gehatuko denez. Eta lehen brometan esan dina, baina ez da broma. Gukiten jaun jardun dana, euskera zinda, bai kulturala, politikoa, laborala, soziala eta bar, igual ezin jau ematen, ez dakit, sei hori, eta beste batek Nafarroarena, 30.000 pertsonakin bete durako euskera salbatzera etorri da, ez? Eta zero kritika, bargau superralde nago, Nafarroarena, 60.000 pertsonakin bete durako bada ere, baina batzuei segituan emate zaie salbatzaile edo misio horren karga, eta beste batzuk egunerokoan iten eganean 10.000 praktika desberdin, ez zaigu aitortzen, eta edo bai, jende batek bai, baina ez da ikusten hartutako autu guzti hori justo euskalgintzaren oinarritako bat bezala, ez? Euskalgintzan aportazio nahiko potente bat indezaken batzuk bezala, ez? Euskalgintzaren iruditeria oraindikan oso obsoletoa da, ez? Jakina da, berrintzait euskalduntza alfabetatze prozesuetan dauden irakasleen ehuneko altuena deitu eka, baina deitu beste euskaltegi gehienetan emakumezkoa diala, transmisio kulturalean alegia amak diala, ama hizkuntzaren debaten sartuko, baina transmisore handienak emakumezkoa diala, eta alare oraindik euskalgintzan euskararen inguruan pentsatu jakin hitz egin eta gauzak antolatu sustaitzen zuten iruditerian gizona dira, ez? Eta ez da erreala, ez da justua, eta uste dut aldatzen joan behar degula herri honetan hizkuntza honen alde iteitugun gauza pilo bate daukaten eragin zuzena eta efektiboa beste arlo pilatatik eta kontzientzia handiakin. Ez kasualitatez euskaldunan izelako eta nani jaio nitzalako. Eta nahi zeropena, en plan, eta zertza ditzen gaute bagizun euskaltzare, pues transizionatzea. Orduan. Hemen gatxokinan parte bat, bueno, hau jaipatu deu, familia eta familiarizazioa eta barri bat saltau. Ez, nigaldera banekan. Bakarrik hor, eske beste bat, beste bertso bat. Venga, ba. Beste bertso bat ingurun, da ja gero iztina baino. Justo sujetuaren kontura, okurritzen zaian da pasina esan deulen, zer eman, zer ez, norgeran. Netzako, bertsozari balego, jakingo du zerta zain zen, Gipuzkoako bertso finalean, una momentu netzako igual epikoenetako bat, aparte justo ofizioa, Euskaldunon eskubideen aldekoa unalako, baina momentu baten, eta iguaran, norbaitzuk kantuan da atzian, nila hau kontatu inat, nerviosa, porque hau hasi unan moitzen silla, iguanaren ondoan jo. Aner, utzi iguaran bakian, konzentratu dago, traka dago, ja, aidea ja kotillando. Eta gero ikusi nian, zehose izinatela makinando, ez?
Eta hurrengo ofizioa zuena zen, eta hor gai haunan etiketa hartu gazteianoz, bueno, hor bazeon euskera inguruko zehat, baina netzako potentena izan honan, iguaran kantuan hasi honanean, hiri nokain zinan. Eta hor, ni seguru nion, horre ezak izan 1000 pertsonak abitzian egin behin telebista, nire galdera haundinaz, bueno, lehenko izan honan, ona iguaran, ona ner argiratuen, baino esainen. Argiratuen? Ze pentsatu, oza, ez dina galdetu nahi, X nola bizitunan, ez ze pentsatunan, ez ire generoa zein den, ez ezer. Baizik, Gipuzkoako final hori ikustena izan jendean gehiengoak, ze pentsabote zinan? Oza, izan, nire galdera hori unan, ez? Neska izela ja, papeletik aizeala, o iguaranek erabaki dinara. Nei, grazioan egitezian hori interpretatu dezaken jendiak, rollo. Dala, porque de repente erabaki genuen hor oso ondo pegatzezula, treneko renfeko baila saltatzen emakume bat egotiak askoz gehiago pegatzezula. Hori asko gustatzen zaian, jendia pentsatzea como fikzioan parte zara. Gu oaintxe bertan taberna hontan gu bio bakarrik nokai gaitun, baita ere. Bai. Eta niretzat, etzekin hau jendiak ze pentsatuzun, baino jende gehiok, como, inzionan como duda. Duda. Bai, behintzat. Baina izan zerbait determinantia. Baina gauza asko ekarri zizkian, Eta ekarri zian, izenak esan gabe, baina adibidez, bertso munduan barruan, gizonek, de repente, asko, eta hau oso divertitua den, itzeite ziaten aditzik gabe, bai, nihun, eta geho hori ikusi, oso elkarrizketa motxak, betire. Bai. Luzatu behar danean, zu kara pasa zaizkian asko, en plan, la voy a liar, lo dejo. Bai. Eta, beste oso interesantia eta interesanteena, bueno, aditzi gabeitzeiteana oso interesantean. Bai, igual. Baina, interesanteena, jende batek, de repente, gizon batzuk, como, inoiz pentsatuko ez zunanak, eta... Tipo, altuak eta buruzoiak tola. Adibidez, bai, olako bat, pare bate, bai, galdetu intziaten, de repente. Ez que hori karagarria. En plan, nola nahez zuitzeitea. Eta, honekin barkau hau itia, baino, eta hau, espero ez duela entzuko, porque nahi hau etzea interesatzen. Moztuko du bestela. Baina, eta hau ja, hiri, como benetan taberna hontan, eta hiri bakarri galdetzen jat. Vale. Baino, sortu zian, azken aldian, de repente, duda pixkat. De repente den, jendia feminismoakiko zero urbilpen eukiduna, de hecho, naiz eta publikoki igual egin ezin dezakeen feminismoakiko, feminismoa deslegitimatzeuna, aserre da ona feminismoakin, lo que sea, jarrean matxista pilo bat eukituna, jarraituko una eukitzen eta tipo betirako. altu kalbu bat. Adibidez, batzuk, bai. Eta, jende bat, baino badaino gehiago, Eta, pixkat ematezian, amorrua, osea, como, jende horretako batzuk galdetu intziaten. Nola nahi odeten itzeitea. Vale. Orduan, nire movida den, ze aportatzeit nei munduko personari transfobuenak, edo haietako batek, itzegiteak noka publikoki erakusteko rollo gure alde da hola, gurekin da hola, como haupa transak, en plan, ulertzen den imobidan, ni transfeminista naiz, atopen hau zuekin. Aridan bitartean, praktika eta politika machista, homofobo, pila bat eukitzen, eta hoi uko egin gabe eta bere privilegiotatik sozializatzen jarraitzen dunean. Baina publikoki erakustiak noka hitzeiten ditela orduan, como kode bat konpartitze deula eta como de repente kolega gehala, zenbateraino dan positiboa estrategikoki. Alegia, baina aldi berian, nik nahiko nukena da, jende batek jarraitzian nahi toka itzeiten, eta holako baten ni bertso saio baten esatia. Zu tontua zea, transfoboa zea, porque toka itzeitea zu. Baina, klaro, dakaten arazo da galde buitegiela. Bardun esan, zuk oen dizaude fase aditzi gabe.
Beharrizu gehi horando. Ez baina, ulertzen den, no? Bai, total. Esaten deten plan, tio, hau iteko eta gero jarraitu izateko zuren mierdaen akiten reproduzitzen movida misogino eta transfobo guztiak, baina aldi berean publikoki ondo gelditzen, porque nahi noka itzegitea zu, eskez ditu, alio. Nahi etena da, como... Beste dena galtzea, eta gero itzein nahi noka ondorio badanean, baina ez, beste dena salbatzen duen como parte txiki bat galitu zela ulertzen. Hortan, amorro matezian, izatiak maskotita hori demostratzen duna, jende ez feminista izan daitekeela, beste ezerri uko egin gabe, bakarrik aldatuta letra bat katik enera. Eta hori, bakarrik esatik honetan. Hori, orduan, como duda bezala planteatzen dut, eta ez dakit zein honekin, baina, bueno, hortaz pentsatu inot. Vale, ikusita... Asko itzin daula, bai. Bai, eta ikustezun eranka, ja, tabernan ere bai pixaguria. Orduan, pixkat jasotzeko, lehenik ze guztua tabernotan? Ja, oso ondo, Aspaldi ez dituna noten hola, mano-mano. Eta gauza denak itziten. Nahi gatu zaizkian gauza pilo bat, baina justo elkarritzaiten egin bitartean idea asko, gero tokiko realidadei lotuta de repente input biat pentsatzen, bai lego barren igual jakin nahiko nukela gauza batzuk nola operatzeuten, nola zehatzegoen, baino kontuan eukita bidali zizkiguten mezu horretan 7 puntu ziala eta 5 esan ditugula bakarrik, irakurriko dizuet 6. Pixka bat irekira emateko gero, zerbait gatu zen esateko? Ez, nahi ez. 6. Zuen berbaldiaren amaieran, ez da publikoaren galdera erantzunik izango. Esan dizut, ez dagoela publikorik. Hori bai, zuek isildu ondoren, mokadu bat izango dugu. Negoziakat. Eta, 7, iraupena, 75-80 minutu, osea, uste, perfecto, zuen arteko erraldea hor ikusten dugu. Orduan, uste genuen gutxiengo genula, zemen jartzen dugu. Bueno, guk ez dugu hori aurre ikusten, eta ojo, mira. Geo? Perfecto, orduan, kontuan eukita, mokadutxo bat eukiko deula, eta bai benetan jakin nahi deula, de repente igual jende batekin topau, eta bai jakin, mengo realidadea, iruditze zain feminista baino? Bai, nire ustez oso ondo. Orduan, ezekin jazean durrengo pausa, como berriz musika hasikoan tabernan edo zer. Eskerrak eman ezkigu ez publiko guzti honi gu del lau ikusteatik eta gu behaiek ez ikusteatik, evidentemente antolatzaile guztiei, eta oso esperimentu politia izan da, eta mi eskertu, bebetuko zut. Bai.